Eibarko Udalak bere marka instituzional berria aurkeztu du. Uztailaren 29ko udalbatzaren ohiko bilkuran onartu zen, talde guztien aldeko botoekin abstenitu egin zen PNV-renak izan ezik. Jon Iraola alkateak eta Ana Telleria gobernu irekiko zinegotzi ordezkariak aurkeztu zituzten irudi korporatibo berria eta bigarren mailako gainontzeko markak. Irudi bisual korporatiboaren proiektu berria gauzatzea arduratu den AZK komunikazio eta publizitate agentzia eta webgunea birdiseinatu duen Codesintax aurkezpenean egon ziren ere. Esan beharra dago, orain arte izan dugun marka, 2004 urtean onartu zala, badira 20 urte, eta 2021 eta 2023 arteko komunikazio eta gardentasun planian zehazten zen marka horri buelta bat emoteko biharra eta denbora honetan guztian ibili gara ekimen horrekin lanian. Aurreko loguak betetzen zitsun edo bete behar zitsun helburuak oso desberdinak dira gaur egun sortzen dugun logo batek edo marka batek bete behar ditsunak, ez? Gaur egun online eta offlineak, parekotasun edo onlineak inkluso pixu gehiago dauko, ez? Eta, kolore aldetik hasita edo logoak berak forma eta kolore ezberdinak eukitze horretan moldagarritasun eta aberastasun bat emutia marka berri horrei. Identitate bisual korporatiboaren proiektu berria 2021-2023 komunikazio eta gardentasun planaren barruan dago. Joan den uztailera arte, indarrean egon den 2004ko urteko marka irudia eguneratzeko eta euskarri digital berrietara eta garai eta behar berrietara egokitzeko helburuarekin eginda. Aukeratutako proposamenak Eibarko armarri ofiziala du oinarri eta ardatz. Armarriaren silueta erabiliz eta erdian San Andres gurutzea jarriz, bi elementuen arteko uztarketa sortzen da. Tipografia berritu da eta kolore korporatiboak eguneratu dira, urdina eta magenta dira. Eta logotipo berria formatu vertikalean zein horizontalean dago eskuragarri, euskarri eta formatu desberdinetara egokitzeko. Es una imagen corporativa, como veis, una imagen novedosa, una imagen diferente y de alguna manera lo que hemos intentado y yo creo que se ha conseguido es que con el trabajo sobre todo también de todos los departamentos y aquí está Pedro Irusta que también ha estado impulsando el proyecto y que pues gracias a él también hoy podemos hacer esta presentación. Hemos conseguido tener pues esta imagen, como digo, una imagen más moderna, diferente y de alguna forma la que va a ser, diríamos, la marca o la identificación del ayuntamiento a partir de ahora, ¿no? Marka instituzional berria sortzearekin batera, udalaren webgunea birdiseinatzeko eta konfiguratzeko lanak egin dira ere azken hilabeteotan. Eta horretaz gain, azpiegitura aldaketa bat egin dugu, segurtasunean irabazi duguna, webgune zaharra Plone CMS-arekin egindako webgune bat zan, laugarren bertsio baten zegoena eta gaur egun 6 pasatu dugu. Horrekin irabazi duguna da, herritarrari begira abiaduran asko igarriko da, gaur egungo teknologiak erabiltzen ditugulako, eta editoreentzat ere bai, ze udalean webgunea elikatzen duten editore asko daude, editoreantzat abiadura hobekuntza handiak. Edukien irisgarritasuna eta argitasuna erraztea eta erabiltzaileen esperientzia hobetzea izan da helburua.